Maialen, etengabeko arretako gunera joan da, lurrera jauzi eta bizkarrean eta besoan dauzkan zauriengatik. 30 urte dauzka eta bere amarekin bizi da. Medikuak eraso baten ondorioz egindakoak direla susmatzen du. Eta galdera gehiago egin dizkio. Azkenean, Maialenek aitortu du haren mutilak bultzatu eta lurretik narraz eraman duela. Eta ez dela lehenengo aldia izan. Garrantzitsua da kalteberak diren beste pertsona batzuk ere identifikatzea. Hori dela eta, medikuak Maialeni seme-alabak dituen galdetuko dio. Tratu txarrak dauden giro batean bizitzeak eragin larriak izan ditzake umeen osasunean. Pediatriako koordinazioa erabakigarria da, indarkeria ahalik eta arinen antzemateko. Horiek babesteko ertzaintzari abisu eman diezaiokegu. Lesioak ikusita, medikuak anbulantzia bat eskatu du. Maialen ospitaleko larrialdietara eraman dezaten, eta zerbitzura deitu du gertatutakoaren berri emateko. Triajeko erizainak harrera egin dio Maialeni. Era berean, genero indarkeriako kasuetarako barne protokoloa abian jarri du, eta Osabiden tratu txarren laukia aktibatu du. Horrez gain, emakumezko pertsonal sanitarioa eskatuko du Maialen laguntzeko. Maialen 5 zenbakiko kontsultan hartatuko dute. Telebista zirkuitua baitu. Behar izan ezkero, poliziaren laguntza ere eskatuko da. Triajea izan den bitartean, indarkeriarik susmatu ez balitz, medikuak hartuko luke protokoloa abian jartzeko ardura. Zaurien partea emakume batek jasotako tratu txarren proba objektibo bakarra izan daiteke. Hortaz, nahita ez, bete behar da partea, biktimak esandakoak islatuz. Horrez gain, biktimaren egoera emozionala eta psikikoa adierazi behar da. Baita, zauri fisikoak ekonezkero, horien kolorea, tamaina eta kokapena ere. Gainera, aurretiazko indarkeria historiarik egon bada, hori ere adieraziko da. Baita, seme-alabarik edo ardurapean norbait duen ere. Biktimarentzat arriskurik ez badago, idatzitakoa irakurriko zaio, eta kopia bat emango zaio. Jardutea amaitu eta tratamendua ezarri eta gero, zaurien partea eta bidalketa idazkia beteko da. Maialeni gizarte langile baten balorazioa eskainiko zaio. Garrantzitsua da kontuan hartzea biktimaren bizia arriskuan ez badago, biktimaren pribatutasuna bermatzeko eta bere autonomia errespetatzeko baimena eskatu behar zaiola. Datuak gizarte zerbitzuei edo beste erakunde bati laga aurretik. Maialenek uko egiten badio balorazioari, telefono bidezko arretarako zerbitzuaren berri emango zaio. 900-04-011. Arreta zerbitzu hori 24 ordukoa da. Altan, larrialdetako harrera zerbitzuak administrazio zita ez presentziala eskatuko du bere familiako medikuarekin. Hurrengo egunean, zuzendaritzako idazkariak zaurien partea eta datuak lagatzeko baimena sinatuta jasoko ditu. Zaurien partea erregistrora bidaliko da, eta erregistrotik berriz epaitegira. Era berean, datuak lagatzeko baimena ospitaleko gizarte langileari helaraziko zaio, eta azken honek telefonoz deituko dio Maialeni, haren egoera baloratzeko eta baliabiderik egokienera bideratzeko. Kasua lehen mailako arretan antzeman izan balitz, gizarte baliabideen eskaintza oinarrizko gizarte zerbitzuetatik bideratuko zen. Emakumeak nahi ez badu, telefono bidezko arretarako zerbitzuaren berri emango diogu, 900-00-04-01-11.
Familiako medikuak maialenen larrialdietako istorioa klinikoan sartzen denean, eziko barruko osasun zirkuituak jarraitutasun asistentziala bermatuko du. Emakumeen aurkako indarkeria giza eskubideen aurkako atentatua da. Horrez gain, emakumeengan eta bere seme-alabengan osasun arloko arazo larriak eragin ditzake. Indarkeria fisikoa ageriagoa bada ere, emakumea gehienek osasun zerbitzuetara jotzen dutenea, osasun arazo espezifikoa izaten dituzte, eta ez dute bizitzen ari diren tratu txarrekin lotura adierazten. Emakumeari etxean zelan dagoen galdetzeak berezitasuna urratzen lagundu aldu. Profesionalen papera eta barruko zein erakundeetako koordinazioak emakumearen ahalduntze prozesuan lagundu behar dute eta bultzatu. Horrek emakume eta bere seme-alabak sendatzen lagunduko du. Horrelako egoeraren berri baduzu eta ez badakizu zelan jokatu, hauxe gogoratu. Errespetuz entzutea ekintza terapeutikoa da.